Eta elurra egiten dunia. Paraiak etortzeko katzizkiko gania. Gratis. Oporretan da ibiltze gianian da. Eta hor da honia. Zeharia honen zotot eta erregileak etortze joan. Hor, familiak inauten zea eta janaria jaten zu. Opariak ekartzen zue. Eta gero horrengo egunean irekiten zu eta sorpresa jaten zu. Ba, opariak jasotzen dugu eta arbola egiten deu. Arbola jartzen deu eta... Dekorazio egiten dugu arbola eta... Opari! Familia, ne ustez, zaitu nahiz familia egin mi rio ja. Eta anna ez tezu zuen zion opariak. Ne ustez, ez tezu. Ni batzutan zartuton niko jute naiz gabonetan, da nire aiton da gabonakin zehar erregaluak egiten zuten nahi. Paiak. Opariak. Papa Noel oden zer eta erregia. Opariak. Familie ekin egotian. Opariak. Nire gabonetatik gara. Dandana. Nire dama. Dama. Baina gehiena opari jo jasotzen. Dale. Koletxe.